Begiak ireki ezean, inposatutako oztasuna sentituko dugu. Arimaren barreneko zaurien mina sentituko dugu, bihotzeko arramazkak bezala. Mintsuagoa izaten baita, beldurra bihotz barreneko inazia baino. Min ematen du oheko hotzak, tripa gozetuen amorruak, maiatutako aragiak, zaituztela maite ohartzeak, besteak ez bezalakoa izatearen ikara, eriotza usaina jasateko zailtasuna. Norenak ote dira kaleak, norenak ondamendiak, nornez ni zuretzat ez badakit nor zaren zu niretzat. Noiztik balio du gehiago paper batek bizitzak berak baino. Noiz galdu genuen sentiberatasuna, koherentzia eta den aldatzeko gogoa. Begiak ireki ezean arretarik gabe egonen dira aurrak, sistema patriarkal zaharkituak diktatzen, pentsatzen emakumez kongabentzat, gurasorik gabeko aurrentzat, guraso bakarreko familientzat, noretzat eta nork egiten ditu legeak. Jarraitzen baitute, gerrek etxe barrenetan paterek itsasoan, bombak hemen egiten direnak zerutik erortzen dira gauero hegoaldean. Eskuak, aurren eskuak, besarkadari gabe. Mingarri izaten segitzen dute esi alambradunek, etxe hutsek, mingarri dira egunero etxegabetzeak, zure lubakia, nirareka, gure hobi komuna, memoria historikoa ahaztua, mediterrano beltza. Indarkeriaren mina gorputz eta esaldietan. Berdin izan bar bailuke normaite duzun legala izateko. Eluke asola behar, ze sinismen duzun egia izateko. Migratzea eskubide bat baita, eta bidaiatzea kapritxo. Denok gara historiaren istorio, denok egiten dugu asperen eta dardar. Eta amets etorkizun pitxin baten bila, ez eta kaletik ibili, eta ez. Guztiok ez garen berdinak. Zaila da, horretaz ohartzea, ez bazara gelditzen. Ez baduzu irudikatzen, begiak ireki gabe ikusten baduzu begiratzen duzuna, begiratzen baduzu ikusten duzuna. Horregatik, egon erne, deskantsatu, gelditu, arnastu, begirada gurutzatu, ze begiak ireki ezean. Mintzen jarraituko dute lehen gaien arpilatzeak, iarek, pasaporte ilegalek, ukapena, autoprodukziorako, estatuek, lurraren lapurretako janek eta urek. Multinazionalek erosten eta hiltzen. Zure arbasuek, kulturak eta hizkuntzak ez baitute balio. Auzokidearen oiuek minduko dute, sexu mutilatuek, torturek, kolpeak, ideologiak, banderak. Itxutzen gaitu justizia unibertsala, nola, ez baita ez bidezkoa, ez egiazkoa. Baina gelditu, eta erabakitzen badugu begiak irekitzea elkarri begiratzeko. Ulertzeko denokatu zela ama beretik eta hortzi muga beretik. Begiak ireki eta begiradek talka egin dezatela. Elkarri begiratzeko, aurriritzirik eta beldurrik gabe, zintzotasunez. Elkarrengana hurbiltzeko, zamarik gabe, jakinda denok garela ahul. Besteen begiradan urtu, privilegioaren aurrean, beste modu batean jokatzeko. Begiak ireki. Iftah hainak. Abrir los ojos. Ubil. Zeibot. Elkar ikusteko eta mundua iraultzeko. Zure begirada, nirearen ondoan, mundua aldatzeko.